eta ongi etorri Adinberri saiora. Adinberri gizartearen zahartzeari aurre egiteko eta adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia da. Asmo horrekin, saio honetan adineko pertsonekin ariketa fisikoa eta meditazioa mindfulness egingo dugu. Guk pantailaren alde honetatik eta zuek zuen etxetatik. Honela, adineko pertsonen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko asmoz. Zer, animatuko zaret, ezta? Prest? Eta zu Inigo, dagoeneko prest? Egunon, Zurine, Zelanez, egunon, danori, amena, prest. Bueno, gaurko honetan, ariketa fisikunia landuko zue eta jarraizan Zurineaz, ongizate emozionala, beste barik esan gaurko elementu bisak izango di aulki edota esneka jabi edo urbotei jabi, baina izan bidi, bi. Beste barik, gau pasuek, guazen astera. Bueno, gaur indarra landuko, indarra, elementu, esan duten bi elementu hauekin, aulki, esnekaxa edo urboteia bi hoiekin, eta indarra lantzeko, zelanez, beti hasiko gara, behitxik eta gora, mobilidad artikularra lantzen, eskumak bainkakin, eskumokorrera, punta bat atzin, eta astiro. Oso astiro, guazen berotzen, aldatu, beti bizkarra zuzen, zelanez, hainkak batera, aurrera bakarrik, 1, 2, 3, 4. 5, eta hon binaka, 2 albora erdira, 2 albora, 2 albora, erdira, oso ondo, astiro, astiro, eroketa hori lantzen, eta hon hasiko gara, borobia zabaldu, borobiak etxen, 2, astiro 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, eta 10. Zabalduko hainkak zabaldu, mokorra baino zabalagoa, ukalondu gora, buru beti erdixan, alde batera, zein bestera. Hori da. Guazen berotzen, gerri hori, Ondo, bi askanak, sorbalda, oso motz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eta bestera aldatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bisa batera eta aurrerantz. Guazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hartu arnasa bat, atzera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, askatzen dut da buru bat, askatu, ukondu gora, da hortik, 1 luze eta erdira, 2 luze erdira, venga, 3, 4, 5, gogorrezko horiek, 6, 7, 8, 9, eta 10. On, zabaldu, gogor, eskuk ondo zabalik eta 1, gora, astiro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 askanak, 1, astiro, 2, 3, askatu, buru gora eta bera, eskumokorrera, aztena behitxik, hor, 1, gora, hartu arnasa, 2, hartu arnasa, 3, oazen, 4, 5, esker eta eskuma, astiro, 1, 2, 3, 4, 5, oso ondo. On bai, hartuko elementu bat, gure lehenengoko elementu, aulki hori, beti zatoten morun, ardatza, bizkar horren ardatza beti zuzen mantentzen, eta hasiko gara, horpo horietan indarra sortzen. Gure vertikal hori apurtu baik, alda lagundu, nahi bozo lagundu, baina eleginduko naz, horpo hori erakusten. Nire eleginduko naz, zoi erakusten ere horpo hori, hor luzatzen dut, eta 1 bera. Eta nire ardatza ez da mugitzen, bale? Eta gero, 2 bestiaz. Jungona, irunaka ariketak eitzen, honengo, lehenengo ariketa, 3 bider. 3 12ko, bigarren ariketa. 3 12ko, 3 ariketa. 3 12ko, bale? Venga, bizkarra zuzen, nahi dabenak, lagunduta, eta beste lan, hor, suabe. 1, gogor, guazen, 2, astiro, 1,
iru, ba, lau, punta beti nigana, bost, oso ondo, sei, nahi da benak lagundu, zazpi, zortzi, gogor, ba, bi askanak, bat, astiro, oso ondo, askatu apur bat, beti bizkar hori mantentzen, lehenengo ariketa inde, guazen bigarren serio hori sartzen, eskerrekin hasiko nahon, aldatzeko apur bat, guazen, bat, gora, bi, gogor, tirrin hori sartu, lau, bost, oso ondo, sei, vertikala mantentzeko lagundu nahi bada, hor, zortzi, luze, bale, oso ondo, askatzeot, guazen beste 10 horren bile, 10, 12, 15 behingo bariketa batzuk, on eskumakin hasikona, on berriz 12, 10 barik, 12, guazen, bat, askatu, bi, iru, lau, ez nahi mugitzen, bost, hainka bakarrik, sei, zazpi, laguntzen da horrek, guazen hor, behatzi indarra bebai, 10, bi askenak, bat, oso ondo, bi. Urrengo ariketa, apur bat gogortu ingo, zelan gogortzen do nik ariketa hau, aleginduko nazenara, hainka bisek batera igoten. Ezin bada, eseri, bizkarra guztiz bota, jarriko ginen zilan oso eroso, da aleginduko naz hortik eta bat, ikutu, bi, ikutu, eta punta nigana, iru, hor, lau, ekarri punta horiek, bost, oso ondo, eta arnasa beti indarra itxekun. Zazpi, zortzi, kolpe nahi bazue, laguntzen badau, bi geixa, bat, bi, askatu apur bat, lehenengo serie hori, askatu apur bat, hainka horiek apur bat bigundu, eta 5 segundotan, bigarren serie hori sartzetzen, bale? Bost, lau, utzi jausten, gorpuz guzti, bizkarra zuzen jarraitzen dau, guazen, ba, erakutzi horpo horiek, bat, ba, iru, lau, bost, sei, gogor, zortzi, puntanigana, 10, bi askanak, bat, eta askena. Oso ondo, askatu. Venga, inka horiek, askatu. Solta apur bat. Iru eta askena. Utzi jausten atzin, gorputze atzerantz, lagundu nahi bada. Eta hortik guazen, ba, puntak nigana. Bi. Iru. Lau, oso ondo. Bost, ba, gora, sei, gogor, oso ondo hor, ba, zortzi, fuerte, bederatzi, iru askena, bat eutzi, bi eutzi, iru, oso ondo, askatuko hainka horiek, torri berriz, zila eskina horretara, askatuko apur bat, eta hona hasiko gara goikotrena lantzen. Egingo buena da, bultzada txiki bat, bale? Kolpe ingotzau zila horreri, eta egingo buena da, bultzada txiki bat. Aleginduko gazena da, ezin barou, aleginduko gazena da beti bizkarra mantentzen ondo, eta bertan, leku horretan, zilai kolpeen albotatik, eta bat, gora, bi, gora, bale? Eta nahi da bena, gori apur bat gogorra guain, aurreratzen da, eta zila hortatik urteten, hor. Zila hortatik urteten, hor. Bisek ondo, 5 segundotan hasten gara, gertu, kolpe ongi, zila kantu hori, nahi dan lekotik, guazen. Bat, gora, bi, astiro, iru, guazen, lau, bat, bost,
jarraitzu, 6, 7, gogor besoiekin, 8, bultza, 9, nahi da benak, 10, 11, 12. Oso ondo, askatu, askatze otorra apur bat, hau pasuek, venga, jarra izan. Berriz, eskatu hor, 5, 4, 3, 2, gertu, guazen, bultza, 1, bultza, 2, hor, 3, oso ondo, 4, 5, 6, 7 indarra eta bota, 8, 9, 10, 12, 10, eta azkenengo berriz 12. Vale? Nik 10 etxoten denporan, zuk 5 etxo mozu, beti niaz para. Nik etxo magot 12, dezuk 6, 6 hortan gelditzu, beti niaz batera. Vale? Venga, gertu, holan danotak hau, denpora barriñak. 3, 2, 1, guazen, bultza, gogor, hartu arnasa, 2, guazen, 3, 4, 5, hau gogor jartzen daia, 6, 7, 8, 9, 10, bi askanak, 1 bultza, 2 bultza. Oso ondo, askatzen dut, deskantzo hau erabiliko gu, kasu hontan, hordak hauen esneka jabisak hartzeko edo urbote jabisak hartzeko, nik kasu hontan, ikuste zuen moru mankuerna honetakat, eta honekin egingot, ariketi, bale? Egingo buena da, pres bultzada. Egingo bat eta bat, bale? Esneka hori hartuko, ura, da ipiniko hemen, gure paparran parera, eta hemendik urtengo dau batek eta urtengo dau besti. Ikusten badu esneka hau ezin dutela lusatu, ez erabili, bape barik. Gelditzen hemen, bat fuerte, 2, bai, ikusten da, beti ardatza urten barik eta horpu gondo apoietan, da hor bat, eta beti niri esku hori erakusten. Esneka eta garren horrentzako, bat lusatu, 2 lusatu, bat lusatu, 2 lusatu, eta beti ardatzetik urten barik, hau ez dut nahi, bale? Bizkarra zuzen da ikusten badu desi dutela, bape barik, bat, 2, bale? Gertu, venga, ba, 12 doiez, lehengo 12, bat, hartu arnasa, 2, 3, 4, oso ondo, 5, 6, 7, 8, bizkarra mantendu, 9, 10, bi azkenak, bat, 2, utzi hemen, eta askatu, bale? Eta ezin bago askatu, utzi hor, baina egon hemen, lasai. Eskantxako apuru bat, gertu, basetik hasi bigara ondo, horpuik ondo jarri, hainkak ondo zabaldu, bizkarra zuzen, ipini hor, urboteia zein esnek txaxa, bat, 2, guazen, 3, 4, 5, 6, 7 hiru azkenak, bat, 2, 3, utzi hor, eta askatu. Eta ezin bagot askatu, gelditzu hor, bale? Baina lasaitxasun egoera horretan, ez dugu isetxen, bakarrik bizkarra mantendu, inorrezta gelditzen holan, bale? Beti bizkarra zuzen, mantendu horretan, eta 3 eta azkena, eta honbai berriz 12, horpuk ondo apoietan, alba da esnekaxa horrekin, ezin bada, libreki, 3, guazen, bat, hartu arnasa, 2, erakutzizko hori, 3, guazen, 4, stiro, 5, gogor besori, 6, 9, hartu, 11, eta 12. Oso ondo, gelditzuko gara esneka horrekin eta hurrengo ariketa. Hurrengo ariketa ingo zutik, eta hasiko gara, uste hemen ondo ikusten gaztala, hasiko gara lateralak eitzen. Ibilikot aulki hau, nire base bat eitzeko, da leginduko naz, apoio hontan, bai hainka zen honekin, eta besti pinikot hemen lateral. Esneka hau, nire kasu hontan, mankuerna hau edo pesa txiki hau, da ingo lateralak.
hainka ardatzau galdu barik, holan egin barik, ardatzau galdu gabe nire hainka horretan, hemendik orpua ikutukot eta punta kanpora. Orpuak ikutu, punta kanpora. Bale? Gertu eta urboteia hori edo eta esnekaja hori neurikutzen. Ba, gertu, guazen. Bat, gora astiro. Beti arnasketakin. 3, 4, 5, 6, 7, oso ondo, 8, gogorrainka puntan, 9, 10, 11 eta 12. Aldatzen az lekuz, berriz, ardatz hori mantendu, orpu nirikutzen, esnekaxa edo urbotei hori, eta ezin dabenak bape barik. Bat, bape barik, 2, eskuipini, 3, guazen, punta gora, 4, orpuak ikutu, 5, 6, puntu hori, nire gana, aldozun leko erarte, hau ongi, beste 3, 1, 2, 3. Askatzen dut, deskantzu punto bat, beste aldera, berriz. Ardatza hartu, danok aulki horrekin, denok, eta indarra, bat, kanpora, 2, 3, astiro, 4, 5, 6, guazen, 7, 8, utzi hori, hainkan, 9, 10, bigarren ronda, gertu, ardatza hartu, punta gora, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On, hirugarrena eta azkena, da bakixo egin dugu, 12, 10, 12, berriz 12ra, nahi dabenak, bape, bizkarra zuzen, hartu ardatz hori, aulki eta inka horrekin, esku jarri hor, guazen, bat, 2, nahi bozue, esnekaja horreaz hemen, 4, punta gora, 5, 6, nigana, 7, 8, 9, 10, 2 azkenak. Bat, 2, aldatzen dut, arnaz apuru bat hartu, ardatza gertu, orpu ikutzen, guazen. Bat, 2, 3, bizkarrak zuzen, 4, 5, 6, 7, puntakin, 8, 9, guazen. Bat, 2, 3, oso ondo, igarten daia, beroaldi hori, zian edo aulki horretan bakazue esnekaja horrek kendu, eta gaurko azken ariketa. Ingo gune da, eseri eta igo. Bale? Eseri eta igo, alba da, ezin bada, laguntzak inengo, baina alba da, danontzako, paralelo lurrakin, kaxa bat eusten, eta leginduko naz, hainkak eta kaxa, lerro bardinin. Holan ez da holan. Parekatu, bizkarra zuzen, aurreratuko na apur bat, indarra egin da, gora. Astiro, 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 ikutu, lasai eta gora. Bale? Eta ezin bada jarraitxukot, hainka jarrikot hemen, bultza besokin da, bat, bizkarra zuzen, 2, guazen, astiro, 3 gora, astiro, lagundu eskukin, hor. Hemen eukiko baneban, zila honen agarraderak edo horrek, bum, bultza horrekin, 8, astiro, 9, lagundu, 10, 2 azkenak, 1, 2, oso ondo, lasaitxuko hor, egon horra apur bat, beti bezala, bizkarra beti zuzen, ez jarri holan, beti bizkarra zuzen, lasaitxu hor, hainkak, zabalduta itxi. Venga, 10 horren bila, jarri hor, bizkarra zuzen, hemen dikasiko gara, eta ezin dabenak, hemen, guazen, 1, astiro, ikutu,
bi, astiro. Hainka beti, zabalik, hartu arnasa, guazen. Astiro, bat, bost, suabe, bat, sei, astiro, astiro, bat, zazpi. Guazen hor, 8 bi azkenak, bat, bi. Jarri danok, askatu, askanengoko itzulioa falta da, 12ko bat, danetan egin dugu, 12, 10, 12 horien, eta ja, lusatzeko puntu horretara, eguneko honena. Zabaltzen, luze, guazen. Hor, bat, bizkarra, zuzen, astiro, guazen, bi, astiro, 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 guazen, hiru, astiro, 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 guazen, lau, lagundu eskokin, bost, hartu suabe, 6, bota luze, 7, gogorrainka horiek, bat, 8, astiro, 9, hiru azkenak, bat, gogor, bat, astiro, bat, bi, astiro eta askana. Hiru, oso ondo, benetan oso ondo. Bueno, urbotei hori hartu, eta 10 segundo urtrago bat emoteko, lusaketak etxen hasikoa, silla hori edo aulki hori kendu, venga, emon urtrago bat, askatzen gara apur bat, askatu apur bat, hainkape soltaten dugu, askatu, eta lusatzen hasiko gara, goitxik eta bera, venga, eskukatzera, bista gora, eutzi hor, hartu lasai, bota luze, hartu da berantz, astiro. Hartu arnasa, albo batera, suabe, suabe, hartu eta aldatu, hartu lasai, bota luze, gurutzatu atzamarrak, bilatu, bizkarrantze hori, biribildu ondo, hartu arnasa, eskuk lepora eta atzera. Venga, ba, buelta berriz. Hartu arnasa, venga, lumbarretan jarri, eta hortik gora, tripatara. Oso ondo, venga, lodixe goizan, kolpe, astiro, hartu lasai, bota luze, ba, aldatu, hartu lasai eta bota luze. Venga, askatu bizkat, zabaltzen dut, hortik eta gora, hartu, goitxik, lusatzen, ba, aldatu, hartu arnasa, albora, aldatu, oso ondo askatze dotor, nahi bazue, aulki hori erabili, maixe erabili, kolpe beitxik, vale? Beti beitxik, torri gorantz, eutzi hor, lusatu, kolpe inde edo esku bat mokorrien, bizkarra beti zuzen, ba, aldatu bestera, eutzi hor, kolpein, maiorri, aulki, vale, askatzot apur bat, gurutzatu hainkak, bizkarra beti zuzen, bultza ipurdixai atzerutz, esku jarri hemen, eta eutzi hor eskukin, eta bultza ipurdi horrei atzerutz, lusatu, segi lusatzen, hartu arnasa, buelta berriz, venga, gora, eta betiko lez, bi arnasketa horrekin amaitzuko, hainka batera, hartu arnasa, segi hartzen eutzi, ba! Suabe, suabe, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba!
Bueno, hau basuek gaurko amaitxute, alde fisiko amaitxute, eta esan dute modunen, onzurinekin, ongizate emozionala lantzeko horretan, hau basuek, urren arte. Eta orain, erlaxatu egingo gara, meditatu egingo dugu. Gorputza mugitu eta gero, gorputzari begira jarriko gara, mindfulnessaren bitartez. Aurreko egunetan, esan bezala, horretarako, aulki bat, banku bat, edo esterila bat besterik ez da behar izango. Eta, erosoago egingo zaizuelakoan, nik gaurkoan aulki batean egingo dut. Dena den, lesioren bat izan ez gero, besterik gabe, jarri eroso. Prest? Eta orain, meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, beti bezala bizkarra zuzen, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez. Duintasunez, eusten, beti bezala. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikak erraztu egiten digu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Utzi alde batera agertzen diren pentsamenduak. Erlaxazio sentsazioa gero eta sakonagoa da, baina eutsi postura tente mantentzeari. Tente, baina tentsioa areagotu gabe. Zoaz postura erosoa aurkitzen, baina ahalegin handirik egin gabe. Onartu komentaristaren intromisioak. Erreakzionatu gabe. Hartu kontuan. Baina ez nahastu haiekin. Komentarista entzuten duzun bakoitzean, konturatu zein jarrera hartzen duzun. Eta bueltatu arnasketara.
Batzuetan kexatu egingo da komentarista. Beste batzuetan oroitzapen atseginak ekarriko dizkizu, arnasketatik aldentzeko. Planak egingo ditu, fantasiak izango ditu, konpondu gabeko gatazkak gogoraraziko dizkizu, beldurra edo amorrua sentiarazi. Hori ondo dago. Ahal duzunean, berriz bueltatu arreta, arnas prozesura. Onartzen ikasten ari zara. Zeure buruaren kontra egin gabe. Momentuan dagoenari bere horretan erreparatzen ikasten ari zara. Elikatu gabe. Saihestu gabe. Itzuli arnasketara. Jarraitu arretaz behatzen agertzen den guztia. Baina, erreakzionatu gabe. Distantziaz ikusteko gaizaren bitartean, zurrunbiloan erori gabe. Gehiegi sartzen zarela ikusten duzunean, haserreak edo asperdurak eraman egiten zaituela, bueltatu arnasketara, arreta. Eta saiatu arnasketa oso bat egiten eta utzi. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Astean zehar praktikatu eta ikusi nola dagoen zure barne mundua une bakoitzean. Eskerrik asko.